Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren geltokian aurre prestatutako elikagaiez hitz egingo dugu edo elikaduraz hitz egingo dugu. Horretarako Ondalan COP ezagutuko dugu. Gaurko hiriak eta lan moldeak ekartzen dituen zurrunbiloen aurrean, elikadura jasangarria, bertakoa eta osasuntsua eskaintzen digun egitasmoa. Iragan igandeko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen ondotik, gobernua osatzeko elkarrezketak datorren astelehenean abiatuko dituztela iragarri dute AJak eta PSek ohar bateratu batean. Gaur zabaldu duten oharrean nabarmendu dutenez asmo handiko programa eta Legebiltzarraren babes zabala abiapuntu gisa hartuta jaurlaritza sendoa osatzea da. Helburua Euskadiri egonkortasuna, ongizatea eta aurrerabidea eskaintzeko eta datozen urteetako erronka ugariei aurre egin ahal izateko. Euskal Kostaldeko portuak antxoaz bete dira. Gaur goizean adibidez 350 ton antxoa ekarri dituzten 50 ontzi porturatu dira Getarian. Getariako kofradiako lehendakaria pozik dago kantitatea esanguratsua delako eta onuragarria delako bai arrantzalentzat, bai kontsumitzaientzat. 15 itxi dute Zizur eta Landaben artean kamioi batek su hartu ostean. Foruzaingoak jakinarazi duenez, zorionez ez da inor zauritu, baina ibilgailuak bidea oztopatzen duenez pilaketak sortu dira inguruan. Apirilaren 6an Atletiken 25. kopako tituluak hartu jaso eta gero Iker Muniain kapitainak iragarri du ez dela talde zuri-gorrian arituko datorren denboraldian. Klubaren sare sozialetan argitaratutako bideo baten bidez jakinarazi du albistea, taldekidei Lezamako aldagelan jakinarazi ostean. Unkituta eman die berria taldekidei eta haiek ere unkitu egin dira. Zoriontsu duala azpimarratu du hainbeste kostata irabazi duten 25. Espainiako kopa jasota eta 40 urteren ostean gabarra aterata. Arratsaldeon eta ongi etorri. EAJak eta PSek bilera egingo dute astelehenean gobernu osatzeko negoziazioak abiatzeko. Bilera goizeko 11:30 egingo da Sabin etxean. EAJaren izenean Andoni Ortuzar, Imanol Pradales, Joseba Aurrekoetxea eta Bakartxo Telleriak parte hartuko dute eta PSeko ordezkaritzan Eneko Andueza, Miguel Ángel Morales eta Begoña Gilek osatuko dute. Bestalde, AJak ez du bilera errondarik egingo. PSren idazkari nagusi Eneko Anduezak Radio Euskadiri adierazi dionez, haien asmoa da egiturazko aldaketa sakonak eragitea Eusko Jaurlaritzaren jardueran, bereziki osasungintzan, hezkuntzan eta industria arloan. Dugu prest gauzela edozein materia kudeatzeko, ez da, eta gainera badakagu jende prestatuta erantzukizun hori hartzeko, ez da, beraz, ez gara beldur, eta osasun saila kudeatu behar badegu, kudeatuko dugu arazo barik, ikusiko dugu zer nolako intentzioak dituen EAJak. Alde batetik, ni postu ninduan
atzo Andoni Ortuzarreri entzutia, urrengo gobernua progresista izango dala, ezta? Hori antzematen dau, pasatako legealdixan gertatu zen moduan, gure programako portzentai haundi bat, gobernu programan egongo dela, eta hori zoriontzekoa da. Eta beste aldetik, uste dut ere, belaunaldi aldaketa bat egon dela, eta horre errelebo bat emon dela, lehendakaria ere ezberdina izango da, itun hori sinatzen baldin bada, eta hori ere, uste dut, gobernua ere eraldatzeko, eta pertsonak aldatzeko aukeri aukiko ditugula alde batetik eta bestetik. Politikatik gizarte gaietara 4 egun falta dira Arabako zaindariaren egunerako eta gaur emango du San Prudentzio eta Estibalizko Andre Mariaren omenezko jaiak iragartzeko pregoia Teresa Ibañez aktoreak Probintzia plazan. Ekitaldia arratsaldeko 8:00 hasiko da eta bertan parte hartzera animatu dituzte Gasteizko herritarrak. Apirila bukatzen ari delarik, egun bereziak izaten dira hauek Araban, Lurraldea, San Prudentzio eta Estibalizko jaietan murgiltzen baita. San Prudentzio eguna igandean, apirilaren 28an bada ere, jai giroa nabaria da dagoeneko. Asteazkenarekin jaiak iragarriko dituen pregoia dugu Gasteizko Probintzia plazan. Teresa Ibañez aktoresa izango da aurtengo pregoiaren arduraduna. Murgiarrak urte luze zibilida telebista, zinean eta antzerkian lanean, arabar kulturaren adierazle nabarmena izanik. Izan duen ibilbide profesionala eta daukan konpromiso soziala aitortu nahi izan du Arabako Foru Aldundiak, arabar guztien jaien pregoilaritzat hautatuz. Asteazkenean izango da arratsaldeko 8:00 Gasteizko Probintzia plazan. Internet bidez jarraitzeko aukera egongo da ere Foru Aldundiaren webgunearen bitartez. Jaiei hasiera emango die pregoiak. Urrengo ekimen nagusienetako bat ostiralean izango dugu erretreta. Tuntuna eta trompeten soinuek plaza berria eta Foru Aldundia hartuko dituzte arratsaldeko 8:00 aurrera. Erretretan ez ezik, musika protagonista nabaria izango da jaietan. Bai hiriaren erdigunean zein Armentian, non 11 ekimen burutuko diren ostiral eta asteartea bitartean. Maiatzaren 1 amaituko dira jaiak Estibalizerako erromeriarekin. Musika, desagravioen azoka, bolo txapelketak, mota guztietako jarduerak egongo dira Estibalizko monasterioaren inguruetan, arabar guztien jaiei bukaera emateko. Gasteizen jarraituko dugu, baina ekonomiara egingo dugu salto. Esan genuen atzo ere Gasteizko Mercedes lantegiak 13 eguneko geldialdia hasi du. Maiatzaren 6 arte etenik egongo da Gasteizko Mercedesko ekoizpena. Osotara 13 egunez luzatuko da geldialdia. Europar merkatuetan egondako eskari jaitsieragatik hartutako erabakia izan dela argudiatu du zuzendaritzak, arrazoi teknikoak ere aipatuz. Ekoizpena eskariari moldatzearen helburua duen geldialdiak langile guztiei eragingo diei. Bestetik, muntaketa eta margotze sailen ekoizpena maiatzeko ostiral guztietan etengo da ere. Maiatzak 10, 17, 24 eta 31 hain zuzen. Geldialdi hauetako gehienek lan hitzarmenak jasotzen duen malgutasun markoan ezarritako neurriekin konpentsatuko dira. Maiatzaren 10aren geldialdiarekin hori bai, poltsa horretara bideratutako ordu guztiak xahutuko dira. Ordutik aurrera egongo diren etenak, langile eta zuzendaritzak martxoan adostutako malgutasun programa berriaren gain geratuko ziren. Horren arabera, gelditutako orduen erdia berreskuratu beharko dituzte langileek. Nazioartean duela hilabete Peruko Renovazion Popular alderdiak behartutako haurdunaldietan adopzioa sustatzeko proposamena luzatu zuen. Gaur berriki argitaratera den proiektu berri bat izango dugu hizpide. Hezkuntza sexual integrala eskoletatik atera nahi du alderdiak, hala gurasoak izango dira seme-alabek irakasgai hori hartzeko erabakia hartuko dutenak. Berosatrustegi. Egoera eta testuingurua hobeki ulertzeko datu batzuekin hasiko gara. Perun, nerabeen haurdunaldiek 140 egin zuten gora 2020tik 2022 bitarte. Aurten, 14 urtetik beherako 176 adingabe izan dira ama Osasun Ministerioaren datuen arabera. Eta gainera, datu ofizialek diotenez, bortxaketa gehienak, bortxaketen 171 zehazki, neskato adingabeek sufritzen dituzte. Azken 4 urteetan goranzko joera izan duen datua da, honakoa gainera. Zenbaki hauek, nahikoa izan beharko lukete sexu heziketa integrala sustatzeko,
eta dagoena egotekotan indartzeko. Gauzak horrela Renovación Popular alderdiak gurasoei aukeratzeko beta eman nahi die. Seme alabak sexu heziketa jaso nahi ez izatearen atzean 11 arrazoi daudela egon daitezkela edo azpimarratzen dute alderditik. Hala familiak izanen dira informazio hori nola eman erabakiko dutenak euren sinesmenen arabera. Proposamen honek hezkuntza lege orokorrean jasota dagoen 5. artikulua aldatzea bilatzen du. Hala ere, kontra agertu direnak ere badira, Jessica Casani izan da horietako bat, emakumeen eskubideen aldeko estudioaren koordinatzaile da, eta berak dio proiektu honek ukatu egiten duela haurrek eta nerabeek duten eskubidea bere adinaren arabera, estatuaren partetik informazio egokia eta kalitatezkoa jasotzeko. Kasu honetan, beharrezkoa dena beren buruak babesteko eta sexu abusuak identifikatzeko eta salatzeko. Kulturan Gasteizko 3. film laburren nazioarteko jaialdia dugu albiste, Adi Zinema lehiaketaren xehetasunei. 50 film eskainiko ditu Gasteizko film laburren nazioarteko jaialdiaren 3. edizioak. Maiatzaren 6 eta 11 bitartean izango da jaialdia, eta Vital Fundazioak kulturunean izango dira proiekzioak. Euskal Herriko zein nazioarteko film laburrak izango ditugu ikusgai, aurkeztutako 1500 artean hautatutako hoberenak. Sail ofizialak 30 film hartuko ditu. Zientzia fikzioa, komedia, drama, genero ezberdinetako pelikulak egongo dira sail honetan. Horien artean, fikziozko film labur oneraren Goya saria jaso duen Guillermo Garziak zuzendutako Aunque ez de noche. Baita 5 film arabar ere, Bea de Silvaren Hadas besteak beste. 15 pelikula izango ditugu Eusko Atala sailean. Lara Izagirre, David Pérez Sañudo eta Tamara Lukariniren lanak izango ditugu ikusgai sail honen baitan. Azkenik, 5 film labur hartuko dute parte nazioarteko sailean. Cannes, Venezia edo Berlineko jaialdietan sarritutako lanak bilduko ditu, maiatzaren 11ko amaiera galan proiektatuko direnak. Emanaldiak maiatzaren 6 eta 10 bitartean, arratsaldero izango dira, 5etatik aurrera Vital Fundazioak kulturunean. Fundazioaren webgunean eskuratu daitezke bai abonuak 15 euroko prezioarekin, zein eguneroko sarrerak 2 edo 3 euroko prezioarekin. Musikagintzan, pasaden larun batean iragarri zuen Fermin Muguruzak 2013 urtetik eszenatoki handietara igo gabe egon ondoren taula gainera itzuliko zela bere urtebetetze egunean, FM Muguruza 1994-2024 izenburupean eskainiko duen kontzertuarekin. Lehen hitzordua abenduaren 20rako finkatu zen Bilbo Arenan, baina sarrera guztiak berala agortuta hurrengo egunerako beste hitzordu bat jartzea erabaki zen. Bihar jarriko dira salgai goizeko 10etan. Aizue, gauza bat, geure da garepena. Hemen gaude oraindikan eta aukera dugu hau egiteko. Eta jendea sostengua ematen digu. Hau gertatu zenean, nire esaten zute, justo, Valentziakoa, eta gero, Itziar Tuño, eta berriz ere gurra, eta joan nintzen Palestinak lehen aldeko manifestazioa, kulturgileok konbokatu genuena, eta ez dakizu zen jende horre, haupa Fermin, eutxi. Eta hori oso garrantzitsua da nire, jakitea, garrantzitsua dela baita ere jendearentzako ez etxitzea. Eta esatea, beira, ezin dut gehiago, ez? Ez eta zenbait momentutan, dudarik gabe, akituta zezten zara. Baina, garrantzi hori esatea, beira, baik ezo bat, hemen dago. Eta gainera, kontzertu batean, ospatuko du. Hau da gure garepena. Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo también, que está aquí con nosotros. Nola zaten da Black Euskaraz, when we Black is better, Black is better.
musikagintzan. Zein talde izango dugu aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Koldo? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Karma taldea ezagutuko dugu. Baxe Nafarroa eta Lapurdiko 3 musikariek osatzen dute banda, eta duela 2 urtetik daude martxan. Benjamin basua jotzen, Miguel baterian, eta Antion gitarra eta ahotsetan dira Karma, eta esan bezala 2 urteko musika bidea dute. Abiada biziko bidea egin du taldeak. Duela 2 urte elkartu, kantuak sortu, estudiora joan eta grabatu, eta dagoeneko kalean dute talderen aurkezpen txartela den Odolean dena diskoa, 6 kantuz osaturiko lan txikia. Esan bezala, taldearen lehen kontzertuak disko argitaratu eta gero eman zituzten. Horrela, entsegu lokaleko lana importante izan zen taldearentzako. Lehen zirriborroekin osatu zituzten lehen kantuak eta hoiekin Bastidara joan ziren bertan grabatzeko. Talde eran grabatu zituzten kantuak, hau da, bateria, gitarra eta basua batera joz grabaketa sesiotan, gero ahotsak eta azpia ahotsak sartzeko. Musikalki rock giroetan dator Karma taldea. Rock energikoa dela esan daiteke. 3 musikariek osatzen dute banda eta tresna bakoitzak bere garrantzia du taldearen joeran. Miguelek jotzen du bateria. Bateri golpe zehatzak eta jostariak lantzen ditu, indartsuak eta erabatekoak. Basuak berriz Benjaminen lana dira. 5 sokako basua jotzen du berak. Metaletik dator eta nabaritzen zaio ikutu hori. Rockerako bestelako amplifikadoreak eta pedalerak erabili izan ditu, taldeak behar duen soinua lortzeko. Taldearen emaitza rockeroa da, gitarreroa, baina zuzenean gitarra bakarrarekin egiten dute aurrera. Antionen ardura da hori, eta horretarako pedalera ezberdinak eta amplifikadore 2 erabiltzen ditu zuzeneko emanaldietarako. Dena borobiltzen bere ahotsa dago, melodikoa eta garratza nahi duenean. Musikari gazteak dira, aurretik 3 bitxiloreak izeneko musika egitasmoak egin zuten topo, eta talde hau amaitzean Karma sortu zuten, musikalki rock giroetara bideratuz proposamen berria. Musikalki rock ordenaetan dator taldean, erreferentzi zuzen bat berri txarrak izan daiteke, musika ere horretan kokatzen bai da taldearen jarduna. Hala ere, argitaratu dituzten 6 kantuetan badira bestelako kantuak ere. Diskonetan bildu dituzten kantu azkar eta melodikoekin batera, badira beste tendentzia batzuk, eta bide horretan garapen handiko kantu bat ere bildu daiteke kantu honetan. Lasai hasi eta eztanda egiten duten horietakoak. 2023ko ekainean eskaini zuten lehen kontzertua, eta geroztik agertokietan ibili dira gora eta bera. Nagusiki Ipar Euskal Herrian eskaini dituzte kontzertuak, eta hegoaldean kontzertuak eskaintzeko gogoz da banda. Abenduan, Durangoko azokan izan ziren ahotsenea gunean jotzen, eta bideo hori zuzenean ikusi daiteke YouTube kanalean ere. Bideo honetan, Kristonak, Zea Maiz edo Gatibu bezalako taldeekin aritu izan dira, eta taldearen eremu naturala den agertokietan sakondu nahi du bandak. Egun Odolean dena aurkezten ari da taldea zuzenean, hori dute helburu nagusia, baino era berean entsegu lokalean ere ari dira kantu berriak sortzen. Epe ertain batean aurrera begira agian beste disko bat izango denaren zirriborroak lantzen. Diskoa plataforma digital guztietan entzun daiteke, bai eta CD formatoan eskuratu ere taldearen Bandcamp gunean. Esan bezala, ostegun honetan, Karma taldea izango dugu protagonista musika zuzenean telebista saioan. Gabeko 10:00 aurrera hemen, 11 telebistako pantailetan, eta nahi eran sarean 11.eus atari digitalean. Santelmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatzen da. Orain aurkezten den erakusketa museoak 80ko hamarkadako muga gainditu du. Hala, sorkuntza garaikideari lekua egin zaio eta bere aretoetan Euskal Artearen panoraman une honetan lanean ari diren artisten piezak ikus daitezke. Santelmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatu dute. Honekin amaitutzat ematen da museoko arte aretoen berrikuntza. Erakusketa honetan berrikuntza bat egin dugu Santelmo Museoan eta hau Euskal Artearen aretoa izan da azkeneko 14 urteetan.
Eta erakusketa honetan arte garaikidea sartu izan dugu. Lehenengo erakusketan apur bat 80 hamarkadan geratzen zen, eta berritzea nolabait beharrezkoa zen. Orokorrean Euskal Artean izan diren belaunaldiak eta mugimenduak aurkezten dira erakusketa honetan. Azkeneko ehun urtean, hau da 20 hamarkadetatik hasita, gaur egunera arte ezta. Orduan erakusketan medio desberdinak daude, dago pintura, eskultura, grabatua, marrazketa, bideoa, eta medio guzti hauek elkarrizketa batean daude, eta baita ere belaunaldi desberdinetako artisten artean elkarrizketak daude. Adibidez, hemen atzekaldean ikusten ditugun bi artisten artean dago elkarrizketa bat. Artista belaunaldi berdinekoak dira, baina bi tankerako margoak dira, bi paisai. Adibidez, ezkerrean Jose Grazenea, Hondarribiko pintorearen Pasaia portuaren margo hau da retratu edo paisai industriala, baina tankera edo ikutu kubista batekin. Eta oso tratamendu antzerakoa du Gonzalo Txillidaren beste marrazketa hau, Segovia hiriarena, baina kolore aldetik oso desberdinak, baina tratamendu aldetik formalki oso tankerakoak, oso antzerakoak. Bien artean holako konexioa azpimarratu izan nahi dut. Erakusketa barrena jarraituz, oso garrantzitsua da baita ere eta beharrezkoa zen, apur bat euskal artearen pizkundea, arte modernoaren pizkundeari buruz, zenbait artista edo gaur inguruko euskal arteari buruz, oso garrantzitsua izan ziren artistak erakustea ezta. Hemen gure atzekaldean ikusten dugun bezala, badaude Jorge Oteiza, Nestor Bazterretxea, Jose Antonio Ziztiaga eta Zumetaren artelanak. Eta baita ere erakusketean zehar beste belaunaldi berdineko artistak daude. Euskal Artean oso ezagunak direnak, Eduardo Txillida, Amable Arias, Remigio Mendiburu eta Rafael Ruiz Balerdi. Erakusketa aretoaren erdikaldea edo zentroa dira artista hauek eta belaunaldi hauek. Baita ere, erakusketan zehar emakumearen presentzia edo emakume sortzaileen presentzia garrantzitsua da, eta baita ere saiatu naiz feminismo diskurtsoak eta emakumeen artelanak erakustea, eta adibidez nire atzekaldean dauden 3 artistak oso garrantzitsua dira. Adibidez, Marta Cardenasen autorretratu politau, bere estudioan, baina burugabe, zentzu oso politiko eta konkretua duen artelan bat, baina baita ere oso garrantzitsua izan diren beste artista batzuk, Esther Ferrerren adibidez, edo Rosa Valverderen Kutsatxo txikia. Denok badakigu Euskal Artean eskulturak izan duen pisua, Oteizatik hasita, eta tradizio hura gaur egungo belaunalditan eta oso nabarmena da ezta. Badaude eskultore oparoak, badaude eskultore erakusketan zehar, zenbait eskultore, baina azpimarratu nahiko nuke June Cresporen lan hau, momentu honetan Guggenheim Museoan duen erakusketa
handi bat du, eta artista honen eskultura hau izan da nahiko inkorporazio berri bat San Telmoko funtsetara, eta interesatzen zait hau azpimarratzea, eskultura hau, Jone Cresporen eskultura hau. Iruñara goaz orain, Iruñako duguna dantza taldearekin bildu da Hamaika Telebista. Mila 1959 urtean erabaki zuen Iruñeko udalak dantza talde propio bat sortzea, hiriko hainbat jaiekitalditan parte hartu ahal izateko. Horrela, San Saturnino eguna duguna Iruñeko dantzariak udal dantza taldearen lehen hitzordu publikoa bihurtu zen. Bere sorreraren 75. urteurrena dela eta Kondestable Jauregiak adiski dantzan erakusketa hartu du. Erakusketa honek taldearen istorioa aztertzen du eta 10.000 dantzari baino gehiago igaro dira sortu zirenetik gaur arte. Ari Itzi Bainez duguna taldeko zuzendaria eta dantzaria da eta erakusketara bertaratu gara haien istorioak gertutik ezagutzeko. Urteurrena joan den azaroan bete zuten arren, urte osoko egitaraua prestatu dute. Honen harira, Koloreaga Euskal Herriko festagileak koloreztatzeko liburuskaren 02 bertsioak kaleratu dute. 14 urte pasa dira lehenengo bertsioak kaleratu zutenetik eta liburuak hainbat aldaketa izan ditu. Berean, 14 urte hauetan ere dantzaren alorrean gertatu dira hainbat aldaketa eta horietako batzuk edo esanen nuke garrantzitsuenak generoarekin zerikusia dutenak, ez? Lehen gizonezkoek bakarrik egiten zituzten dantza horietako batzuk gaur egun genero bereizketarik gabe egiten dira eta gainera dantza errepertorio berriak ere sortu dira, tradiziozko bokazioa duten dantzak eta iruditzen zitzaidan edo zitzaigun interesgarria zela hori, ez? Azkenean askotan eta jadanik 24 urte daramatzagu 21. mendean, baina askotan dantzatzen dugu oraindik ere 20. mendeko ereduko dantzak, ez? Asisko Urmen eta marrazkilariak parte hartu du liburuska honetan berriro ere. Euskal Herriko dantza ezberdinak aipatzearren, Aritzek batzuk aipatu dizkigu. Iruñetik hasita agertzen dira Iruñeko tradizio ezberdinak, etxetik hastearren gure azken urtetan sortu ditugun dantza propio horietatik batzuk, esate baterako San Fermin aldapakoaren ezpata dantza edo San Ferminetako trokeo dantzak, baina Iruñeko beste tradizio batzuk ere, Iruñkokoa esate baterako azken urte hauetan egin den libertimendua Iruñan, edo San Lorenzoko dantzantena, hori, 1987an okerez banai sortu zuten, eta hasieran gizonezkoek bakarrik dantzatzen zuten, eta orain genero bereizketarik gabe egiten dute, edo Iruña taldekoen animalien dantzak sartu ditugu. Nafarroako beste batzuk ere, Otsagabikoak, Tuterako Aldezarreko palotea doa, hori ere errepertorio berri bat. Adiski dantzan titulua duen erakusketa 3 astez Kondestable Jauregian ikusgai egon da. Erakusketa 4 ataletan eta 2 espazio bereizitan egituratzen da. Sarreran, lehen partea da gaur egun jendeak duguna kaleetan ikusterakoan ze ezagutzen alduen gaur egun, ez? Esate baterako nola Iruñeko hiri gorpuztuaren parte den, eta beraz, dantza horiek nola sortu genituen, hor ere lehen parte horretan agertzen dugu, eta badira erabiltzen ditugun jantziak, maniki batzuen bitartez, eta gero ikusentzunezko txiki bat ere egin dugu, taldeko belaunaldi ezberdinetako jendeak elkarrizketatuz. Pixka bat paneletan modu hotzagoan kontatzen dugun hori konta dezaten haien esperientziatik, ez? Eta izan dadin kontakizun pixka beroago bat edo gertukoago bat. Eta gero behin patiora sartuta, horko lehen pareta horretan jarri dugu pixka bat aurrekariak, lehen aipatzen nuen nola udalak sortu zuen 1959. urtean gure dantza taldea, baina 16. mendetik badira testigantzak Iruñan dantzatzen zela esate baterako San Ferminetako prozesioan. Batzuk ziren Iruñeko taldeak, beste batzuk kanpotik etorritakoak, tradizio hori luzea eta aberatsa izan da, baina 19. mendean nioen bezala gerra kontu eta modaldaketa kontu eta hola eten zen tradizio hori. Eta 20. mendearen erditsuan Iruñeko udalak erabaki zuen
tradizio horri jarraikiz, dantza talde propioa sortzea. Erakusketaz gain, hainbat jarduera antolatu dira duguna eta dantzak ordezkatzen duena iruindarrei hurbiltzeko. Urte hurrena azken momentura arte esprimitu nahi izan dute eta gauza bereziak prestatu dituzte. Aritzek aurreratu digunez, taldearen historia laburbiltzen duen liburu bat kaleratu nahi dute. Beraz, Aritz taldean egon den urte horiek bereziak eta paregabeak izan direla gogoratu du. Eta beraz, argi geratu zaigu duguna dantza taldea bakarra dagoela. Nik urte asko daramatzat taldean, 30 urte dantzan, txikien taldean sartu nintzen, eta gero zuzendari bezala 22, beraz, ez dakiz esan. Niretako da nire bizitzaren parte handi bat. Kriston lana egin dugu, kosta zaigu eta pasaitugu gure penak eta gure izerdiak, baina azkenean merezi izan du eta hori da niri geratzen zaidan hauko zaporea. Besterik ez gure partetik badakizu informazio gehiagorako sartu amaika.eus edo amaikaren sare sozialetan. Arratsalde ona pasa.